Bueno, atxalde ondan. Bai. Alkobako sekretu ginda, hasiko gea, bai. Alkobako sekretua. Mikel Pagadi. Alkoba, ze dezimononiko gatu zaiten, esaldia. Zeitz polita, alkoba. Horien egiten den gauzarik garrantzitsuena, da lo egitea, aldunak lo egitea, eta lehenengo gauza hause da. Zergatik erabiltzen ditugu onomatopeiak zurrunkaka ari den norbait isilarazteko. Norbait onduan zurrunkak esten danian, pasako zaizue, normalian, batian loitzen bazue, nahi egitzei pasatzen, nik ondoko pixokoan entzunten ditut, eta normala izaten da onomatopeia batekin esnatzea zurrunkagari usteko. Hola. Ez alda praktiko gua, bum, inda, isirik ontzat esatea, pentsatzen dut, Ez dakit. Ja, baina beti erreparu ematen du. Bai, erreparu ematen du. Esnatzen ematen du, zera... Baina sua pasatzen du, buelta ematen du, berriro azten da ordu ordenea, eta, nik zurronka asko itxen mendet, esaten dut. Bai? Bai, ez dakit, nahi zentzun. Ni behin esnatu nintzen ere zurronkakin, baina, bueno. Dena, esan behar bada, Pagadik eta biok, sekula ez dugu elkarrekin luegin, beraz, ez dakit. Hau, honen zerarik ez daukat, honen egitaterik ez daukat. Bueno, nor batet deitzi hau, zega bat. Pagadiren amorante ere mateko segin ez dala, Nik herri bai dut, Jesus. Bueno, barkatu, zingil izan galarik, ez. Zurrunga motak aztertuko ditu pixkat, zurrunga egiten duen jendea zera horretu gara, ez da gauza agradable izaten bati bat onduan da honantzat esan duen bezala, eta kuestio bada, zurrunka normala daude bak izu, eta janak, baina zurrunka klase bat dao, nire aitak egiten duna, familiko zua astoratzen gaituena. Dala, zurrunka egiten hasi, paralizatu egiten da, eta derrepente, egiten du, eta esatezu, ze pasasa jo gizon honik, favorez, ze pasasa jo itxoetzen ahi alda, oze, Kristo, danok susto egin galtzen, aia favorez, zeharka loin, ez ez gora beida loin, aire igabeketzen zea, eta gero derrepente azalde, egiten dut, danok, ja, bueno, esatezu, haudek susto, ezin dala, hola loikin. Etzegia baina, hori apnea izan ziteke, Ez apnea, hori da bulla itxia. Apnea da aire igabeketzen, baina, guatena da bulla itxia. Simpleki esan da, hola da kriston bulla itxia, eta ondoko guztik, danaka esnatu jendia, gero, izaten da efekto domino. Bateko, da ondoko guztik, Aizu ezuek, ze? Barrena? Zuk ez duzu zurrunga ingo, ez da? Ala bai. Ez dakit, ba. Euskalo. Nik ezin esan. Ez dizute sekula esan. Nik ez dakit, ba. Ja. Nik apurtxo bat, zuzena. Apurtxo bat. Zuzena. Zuzena nola da? Zuzena da justua. Justu hori da. Estandarra esaten duk. Bizirik zauden zera hori, ez? Esan da daukat. Ja. Umerez? Lehen baino gutxio egiten omen dut, erratzeari itzen dutzen, ondela bostetatik ju eta Andriak esate ozta, bai, asko ze gutxio egiten dut. Ja. Balerdi? Zurrunka baino jo itzein. Ai, ba, Dios. Oiden. Eta jarraro da, Ez, jende asko hitz egiten du, bai. Esate izu zertaz? Jota ekonomika, ez zela ulertzen, eta beste esnatzako ja isiltzen nahi, eta ez dakit. Garrantzia handia dak igual parranda batin, edo edan, edo loin, bainolen, eta gero soinu nola sortzen dian, hor, baitakoak, bai. Kuestio bada, nik, esan dugu Fabienekin da, zurrunka normalak nola dian, estandarrak, gero da, nire kasu omen da, zurrunka afrikanua ditzen diote, lehoiangatik, kriston horru omen dala. Ni naiz konturatu, egia esan, bizilonak esatia du, baina nahi. El Rei León daitze zieten kuadrilakoa. Bai. Ez mehenangatik, baizik eta zurrunkangatik. Ja, segi ezagun, bai, alkobako sekretuekin. Esaten da gaino, nire soinu entzan zara Dolby zurrunk estereo. Zurrunk estereo, bai. Beste kuestio bada gaueko pixagurea. Nei, pasa zait atzo gauen, pelikula bat ikusten egon gauean, amabitan edola isil-isili zeon da, kanbiatzen egin zanean isulta esun guzti horrekin, derrepente goiko pixukuak pixe egintzun, eta kriston txorrua, ze presillo. Osea, ni flipatu egin, ze presillo da hori. Bai, pixarreka presillo horrekin Notre Dameko fatxadako harri guztiak garbitzia da. Ez da normala. Jo, esatezu, ze indarra daka maskuri hortan. Ze potentzia. Ni normalian, bueno, ez da. Oida. Presillo horrekin, bai. Bueno, beste kuestio da, oerako modakin da, ziko beha. Modak. Ni egia esan, komunen nahiz altxatzen, zatik oso guztu duten nahiz hori da perez handia batik. Oerako modakin, galdera bat daukau, oso garrantzitsua da lasi baino lehen, zenbat aldiro bota behar da pijama bat garbitzea. Nor daki hori antzuten. Alega, noizero, garbitu behar den... Pijama bat.
zenbat egunean da, ez dakit bakizuen, nik duda izaten den noiz bota. Zegoen, ez da? Udan gehiago. Bai, udan ez da. Edo udan igual bota ere eta iker. Baina ez dakit nik pijamaik noiz botatzen dian garbitzea. Astero. Biestian behin, karo, koestioa da batzuk astero. Ez da zuen biestian behin. Zuk pijama erabiltzen duzu da. Bai, batinak ingaina. Biskat, Hugh Hefner. Ez du ematen Batik da. granatek. Oso klasiko naiz ni horian. Loitxerakoan, Loitxerakoan, Jaime, hemen desbideratzen ari gehala. Ni loitaz pentsatu Bueno, eta bain, inkesta da, zuek zekin egin dezuelo. Ez esan hemen katuakin, ez dakiz, ez, erropa zitz egiteagoz. Pijama, kamisoia, galtzamotzak, kamiseta zarrak. Normalien kamiseta zarrak izaten dira, igual marka komertzialetakoak eta hola, igual laminaciones garmendia, eta itakuak izaten dira, bai. Egola guztiarako igual oso gozeak. Eta beste figura bada, lo egiteko modana, eskijama. Hor nik uste dignitatea pixka galdu itxen dela. Bai, eskijama zatik beti goma bat ekartzen du, eta goma hoia, eskijama berria danatik puskatuta, zedituta da. Eta beti, galtzak erdi jetxi, edo belaunian pegatuta gelditzen dira, edo hola. Zuek zen nahiago zezuen? Hemen esan behar banima, No, pijama normala, terraleko punto blanko... Botillakin. Ez, goiko kamiseta eta beko praga luzia, horrekin normalian. Punto blanko, bai. Nire egiteko. Zuek bai? Las pijamas area. Kamiseta. Ezer gabe, Bai, batzu botatzen, txanel numero bosteko zeak, kanta batzuk. Kamiseta zarrarena hori klasiko bada udan. Oso desgastauta da, osta, hori fresko. Tego esaten, noiz pasatzen da kamiseta zarba lo egiteko, kristala garbitzea. Ze fasela, zenbat egunetan lehen behar da. Zuloak hartzen. Zuloak. Ba horretik, eskijamargatik, mintxe alegato txiki bat itxeat izan. Nei egile esan ez zaitasko gustatzen. Ez zait gustatzen. Felpakuak eta tipo... Ez hau gehiago erregalatuko Bueno, beste kuestillo bada, oera joaterakoan, hemen fabrikante batzuk, komplikatu egiten dira gauzak, bizitza, jarri zue favorez rotulua, ez dakiz esan behar deten da, oida, zergatik hain zaila da nordikoa eta bere zorroa ondo jartzea. A ber, zerta jolasten nahi geha, fabrikante jaunak? Ze koño itezue hortxe nordikoak egiten dituzuen jendiak, barruko gauzek partitzen, jo sartzen hasita, ezin da, Jaime. Nahi ez dakit, nahi behin hasi nintzen, da gau osua pasan honik, parte batetik bestea jartzen, potroilua itezen iskin batian, atzeraka jotzen, ilotze zen duen, azpin jatzen zen, ezin da. Nik uste I+D bat, ingenio dela Valerde jauna, esan, favorez, nordikoak egiten dituzten gauza. Horrek esan nahi du bakarrik egiten duzula, lo? Bai. Nordikoa asmaduta dago bikotean egiteko. Bueno, nordikoa... Auzokoari abisatu? Egin berarekin? No, bikotiak egiten. Presioko... No, ez dakit nordikoak egiten, ez da bikotiak egiten. Deixo dizara, manta, eta horrekin bai, nordikoekin bai. Ba, karo, hoi gaizki jarri eta erremedio bakarrakatzen zaizu, hotza espazatzeko, edo boltsa berua, edo kaltzetinak egin egin. Eta oituraik, norbait egin zozek konpartitzen mazu, ez dakit oso ondo daude. Hostia, oso atraktiboak izaten egin esan. Ez da? Kaltzetinak egin duen, kaltzetinak ez alitu zuken du behar da. Jesus, berogo, kaltzetinak. Nek ez ditu kentzen. Nek kenduzke hotza pasetan dut. Bai. Galtzerdiek az egiten duzelo? Bai, hanka garbantzua. Udara nina zakordaten, oin dio, maietzako eta iruen. Ealakideok, pagadiren urrengo eskritoa zein da? Galdera hau da, zer amesten dezue? Ze ametsak izaten dituzue, lagunak? Ze amesten duzue? Ametsak importantiak izaten dira, askotan esate duen bizitzarekin, igual, komparatiba bat egitea badala, nik ez da inseguru. Normalien esate dut gazta janezkeo lo egin baino lehen, gehiago amesten dala. Bai. Beste gauza bada, tripak ijanezkeo lo baino lehen, baina hortxe errealitate virtual batean, amets gaizto batean sartzen zela, eta, izaten dela, home cinema bat bezala, ez da, antxe ametsaren barrun zaudela. Pasa zaizuela koik? Amets gaiztuak, ametsak onak, Ametsak iteiot, normalian ez dira gaiztuak izaten, eta gaztaian arabere ez da izaten, loturarik ez dut egin sekulan, ez. Asi beharko fijatzen, a Bai, estadistika bat. Bai, esan dut, kamen berjanezkeo, amets gehiago iteiala, ez nekzen, ni nola trantxeti jaten dituzten, nahi pasatzen zera ametsakin gauza oso normalak amesten ditu dara. Normalegik, eta gero pasatzen zait, ez dakit benetan pasadan, edo ez dan pasa. Igual, autobusean nikoa dela, edo 20 bat eostean nikoela. Gaur, ez dakizu zer den benetan gertatuena, eta zer amestu duzuna. Hoxe, Dali eta Buñuelen pareeko, ez da, holako ametxekin. Beste gauza bat hauxe da, hor Jaimeri dedikatua. Zergatik gaizkilo egiten duen jendeak, zergatik beti esaten du.
Beti esaten du. Eta zergatik dedikatu dira zurekin. Lehena komentatu dira, gaur ez dezula. Hau, baina nik hau sekula ez dut egiten, eta gaur erredakzioan aitortu egin dut goizea. Gaur gaizki lo egin da nator, eta begizuloetan nik uste antzematen da. Eta hori aitortu dut, eta ea pagai telebisioan kontatu behar dukara. Intimitate gurtsu bat. Baina ezautzen garenetik behin bakarrik kontatu diat lo gaizki egin du. Bai. Eta hori duk modu bat esateko kontu zibili gaur Jaimerekin, ze zauka egiten du. Justu, txetiru apurlatatik ateatzen. Kuestioa da hoxe, beti gaizki lo egiten dutenak esaten dutela, gaizki lo egiten dutela. Nik segula ez diot norbati atu ingurun, ze ondo lo indeten gaur. Beti da, gaizki lo inde, jo, muia neharrez hasia, eta ez da gitzeta goikua, ez da gitzeta, eta gaizki lo inde, kuestioa da, ez da gure esteriolizatu egin zaiguna, kanporatu. Bale, ez diak gehiagotan esako. Bale, Bueno, eta beste kuestioa da, intimitateaz pizka sartuko gea, zer dakazue mesanotxe gainean? Tipula bat? Ez da. Baso bat hortza postizuekin. Tipularena barrek du, baina oso erremediona da. Katarroa egin zaudenean, Hori egia, berda, edo? Adios, hemen da, Umerez! Hemen da, trizuka. Umerez! Danak proboiteu, ure jarri, ez jarri, kipula jarri, ez jarri, danak usurrak. Bai, benetan. Ez? Bueno, bale. Etxien sekulako parriak itxeitutu olako gauzak. Eure batean ez da baiatu. Etxe jarri izan du tipula, ez dakit nire, nik egia esan bentu Sua, mostuta. Gure etxean tipula gauza guztietarako erabili izan da, Umerez. Juliana da bakarrik, Ale. Nik ezautzen dut bat, tipulo bat onduan tabako paketi izaten duna, ez dakit, ze remedio da, noi? Bai, liburuke bai izaten dira, ez da, hor mesanotxian, edo... Idatzargailu eta liburu. Iratzargailu dauzka, nik uresia da izaten, ze iratzargailu dauzkazu? Nik ez daukat iratzargailu, ja. Telefon, esakin? Bai, telefonakin. Telefono? Telefonakin. Bat propio, Ale, pagadi. Bai, bueno, azkarek asko plaza. Ospando pagadi.